hartu eta begira, hemen txeak zaizure liburua, lirika garaia. Baitu. Jon, hemen jarriko dugu, gainean jarriko dugu. Zederra da, liburu bat zure zaigotea, gauza polita da hori, Zederra da. Bueno, 9. abentura du, dagoeneko Ture detektibeak, esan dezakegu Ture eta zure arteko harremana sendo dagoela? Bai, nahiko tratu txarrak motzo dut baina, bueno, hala eta guzti maite dugu elkar, uste dut. Nik bera behintzat bai. Bai, ez da. Bertolt Brechtek esan zuen ez direla garairik onenak lirikarentzat, ez da? Hori da. Baina hortik sortzen dira behar da pertsonaiarik interesgarrienak. Karo, guretzako ondo bizi garen ontzat edon da garaiona lirikarako, ez da? Opera bat entzuteko, ez da gizert, baina nire novela honetako personajentzat garaiona da bestelako lirika baterako. Lirika Y-koaz eta Z. Botika bat, droga bihurtu dana, eta mundu honetatik pizkat ebaditzeko aukere moten dagoena, eta jente asko horren beharrean bizi da. Bueno, orantxe jarrituko dugu zure liburuaz hizketan, lirika garaiaz hizketan, baina beste pertsonaia interesgarri bat gonbidatuko dugu gure abentura honetara, zergatik ez, gure novela honetara. Pertsonaia esan du, pertsona. Bueno, dena delakoa. Viva Jon Artano! Ziztuka da trena! Arratxaldeon! Arratxaldeon, nanoi! Ongi etorri, Jon. Sartu gure zukaldean. Hartu esaten dizkizugunak, Bai, egia da. Jon, ez kontutan hartu, esaten dizkizugunak. Dena barkatuta. Bai, ez da. Jon, zuri bidaietaz askotan galdetzen dizugu. Astero. Bai, ez da, astero. Gaur berriz galdetuko dizugu, baina hegazkinetako ordu luzetako bidaioetan adibidez zen nahiago izaten duzu, irakurri zerbait, ikusi pantalla... Bidaia luzea baldin badatenerako denbora izaten da, ardo pixkatean, da pelikula bat, eta irakurri ere bai. Eta irakurri ere bai. Autobusean, ala ere, nik horitzapen zoragarria ditut, ez dakizuek, autobus bidaia luze bat, eta gogo sartu duzun liburu bat, eta pentsatzea, ordu piloa dauzkat orain. Liburuak ederra dira, horretara. Bueno, gaur lirika garaia ezagutuko dugu. Jon Arretxe esan dugu ez da, zure 9. abentura dela, Tureren 9. abentura dela, lirika garaia izena du. Zer kontatzen da hemen barruan? Zer kontatu dezakegu, Jon? Bueno, Tureren ibilbida luzea da, ez da, Ture danetek egin dau, San Francisco nazi izan, Nafar Pirinioan ibili izan, Ardia zaintzen, gero Parisen aberastu izan, bitxi lapur bihurtuta, Madrilera joan, Madrilen diruri dana galdu, eta nora itzuli da, San Franciscora, Bilboko San Franciscora, ze hor dauzka lagun batzu, sostengu pizka bat, hor bizirik irauteko errezago, eta beste arrazoi pisuzko bat ere badago San Francisco ere itzultzeko, eta bere lagun amorantea, sakene, igarri zizkien horako marka batzu, beltzune bat, begia marka batzu besoetan, Madrilera bizitan joan zitzaionean, eta zerten dut Ture kosta, ze paratzen da hemen, nork jotzen zaitu edo, eta ez lasai, konponduta dago arazoa, entzuten jo, baina Ture ez da fiatzen, oso keskatuta dago, eta orduan, nio, noa, San Francisco da, eta neuk deskubrituko da nordan jipoi emaile hau, eta enteratuko da, tipua. Berak bazeukan hor zalantza bat, eta argitzen saiatuko da, ezta? Eta idazterako garaian, mantendu duzu estiloa, kritika soziala, umorea, hortik joango da? Bai. Kritika soziala niretzako ezinbestekoa da novela beltzean, ez? Gaur egun ikuste dut, benetako modan dagoen, beti esaten da, novela beltza modan dago, ez da gizer, baina modan dagoen novela beltza gehiago da poliziakoa, eta oso poliziakoa. Beti esaten da, polizia izan daiteke edonorakoa, ez? Eta edonongoa, orain modan daude polizia autonomikoak eta alakoa, bikoteka gainera, gizonezkoa, emakumezkoa, osaskarrak, kasua daukate, argitzen dute eta kito. Eta nire ustez falta zaila apur bat fondo sozial hori, eta niretzako hori da importantena novela baltzean, ez da? Eta Tureren lehenengo novelak, tramak iaia itzakia ziren. Nik nahi nuen kritika sozial hori egiteko, ez da, eta azpimundu hori erakusteko, hirietako B alderdi hori ikusi nahi ez dena erakusteko, eta hori. Eta azkenengo novelatan ja trama pizka pizu gehiago dauka. Eta, umorea aipatu duzu, eta umorea be oso importantea da niretzako lako nobeletan. Bizka balantzaren bestaldea, kontu ez da bakarri irakurria deprimitzea, eta irakurria, zen miseria dagozan hemen gure gizartean, ikusi nahi ez duzuen, ez da gizar, humorarekin behar horekatu behar da bizkatzo bat hori. Bueno, Uxu Errazkin, zure editoreak dio zure estiloa hortxe dagoela, bereziki elkarrizketa bizietan, estiloa ez da negoziatzen, gutxi gora bera, atletiken filosofia bezala?
Atetiken filosofia ez da negozaten. Horregatik? Eta holan hilko gara, ez da, edo jeitzi arte, gero ikusiko du. Printzipioak aldatuko ditugu igual, ez? Marxek dino bezala, grontzuak, ez? Eta estiloa ni neuro estiloa daukat. Usu Errazkin, editore berria da, denbora gitzi darama, eta, bueno, torri da, ostras, kiston exigentzia mailarekin, eta danok egon gara, usu ezer dio ez, oso gogorra da. Motozerra ateratzen da, eta nirekin nahiko ondo portatzen da. Errespetatua sentitzen ez, eskertzekoa da. Nire estilo errespetatzen du. Libura hobea da berari esker ere. Hasieran asko lagundu zidan, detaiotzo batzuekin eta horrela. Baina, bai, errespetatu nautu. Pozik nago berarekin. Ez da demora asko argitaratu duzula, ze jaso duzu? Jaso baduzu zerbait dagoeneko? Hombre, Erein argitaletzea eta Usue da editorea, eta orain arte eurek esaten dute Tureren nobelarik onena dala. Ara? Ni ez nago konforme, baina igual nuke esan behar. Zuk esan beharko zenuke onena urrengoa izango dela, ezta? Bai. Zer esango dute, argitaletxekoek hori izan behar dute. Ez dira kortatzen, baina ez esan dute ez aurreko hobea guen. Aurreko hobea. Hau da honena, urtero, ez? Urtero, hau da honena. Baina hori esan behar dute publikoari erosteko, saltzeko, ez da? Eta gero barrutik, bueno, hemen kagadatxo bat izan da, ez dakiz zer, baina ez, ni eurek oso posi dagoz. Eta ni ere bai, hori entzun da, jakina, idazlok hori entzun nahi du, ez? Loreak eta bakizu. Baina Jon, orduan zein da honena? Niretzako, igual hirugarrena. Utzaren itzaldak, Tureren alaba agertzen da, igual gordinegia ere bada, hirugarrena. Hor bai egin nuela lehenengo bietako 19 kamerako eta 612 euroko umorea pizka baztertu, eta oso novela kainero oso gogorra, tripak nazten dituena, negargura ematen duena, igual pasatu nintzen pizka bat. Jon, eta orain San Francisco itzuli zera buelta osoa eman da, eta berriz kritika soziala ipatu duzu, asko aldatu alda San Francisco, miritzi kameratatik irikara. Aldatzen ari da, nire novela guztiak kokatzen dira gaur egun, hau da, novela idazten doan bitartean, eta novela kokatu dago 2022an. Eta hor badagoz bi gauza, adre batetik gentrifikazio giro prozesu hori, beti gora datorrena eta badirudiena azkenean desegingo doabela hor dagoen miseria gotorleku handi hori, ez da. Eta bezaldetik prostituzioaren lege berria. Oso gai korapilatzoa da hori. Kanpotik ikusita gauza da, jakina, dano nahi du prostituzioa desagertzea, jakina, zapalduta eta harrapatuta eta zareetan harrapatuta dagozan emakume horrek, libratu behar dira. Baina gero bago beste prostituta asko, San Francisco, Las Corte, La Palanca, nor dagozanak, eurek oso kikilduta dagoz lege berri honekin, esaten da, itxiko dituzte putiklubak, kartzelan sartu nahi dituzte, bai puteroa, bai putetzen jabea, bai ostatuen jabeak, gero segertatuko gurekin. Euren ardura nagusia da bizirik irautea. Baize, kontua da Jon, prostituzioak presentzia duela, ez da, liburuan, eta zu, beraiekin izan zarela. Bai, asko. Eta beraiekin harreman zuzena izan duzu, eta beraien kezkak islatu nahi izan dituzu. Azkabide elkarteri esker, elkarte miresgarri bat benetan, ez? Jente asko aukidor inda urte pilo bat kaleko emakume gaixo hauei laguntzen, eta buelta paseo bat egiten dabe asteartero gau ez, hortik, geratzen diren klub guztietatik, ez dira gehiagia, dozena erdi izango dira, eta kaleko emakumeekin hitz egiten dute, eta saiatzen dira, laguntzen aldan neurrian, eta holako, eta ni eurekin ibilinaz, astearte horietako askotan ez, eta entzuten den historia dira itzelak. Ezagutzen duzu gaia barrutik, eta oso gai korapilatzoa da benetan, ez? Baleike aurten, urte honen amaieran, horre hainbat urtetan eta mendetan egondan giro, prostituzioen gilori, aurten desagertzea. Aldaketa sakon baten aurrean gagoz behar bada. Igual txikikeri irudituko zaizue eta ez nuke nahi asaletik jo, baina askabidekoek eta prostituteek eurek bat egiten idazlea zela askabidekin zetorrin tipo hau, Jon, ez hau zaituzte edo hori argi? Ez, gaina hori ez da komeni, izatea, zekaro. Ez da komeni, baina eta zintzotasuna... Kolaboratzailea, laguntzailea, nik ez dute zer galdetzen, nire jatenaz, entzutera, respeto guztiarekin, eta alba dazo zertan lagundu, hori.
azken baten izana... Voluntarioa, bekarioa, voluntario bat, ebri laguntzen, eta hori ibilinaz, beste urte bat zutan ibili nintzen lokal bat bazukan askabidek, eta kolakaua, kafesnea, eta kondoi batzuk, eta emoten zitzaizkien oran eskei, eta horregoten nintzen laguntzen, eta bueno, entzuten, besterik gabe. Orkeste maraute, hau idazlea da, ostra, idazle, ez da izan imaginatuko da, igual prensan atarako ditu da loren historia, edo bat edaki, ez? Hori hortin ninduan, askabideko laguntzaile bat baniz bezala. Argituko dugu, izenburuan agertzen da lirika garaia. Lirika hitz hori gakoa da, novela honetan. Lirika droga bada. Izjokoa da azken baten. Droga bada lirika kasu honetan. Berez farmako bada, baina gaur egun ja modako droga bihurtu da. San Franciscon batez ere, baina mundu. Eta nola izan duzu droga honen berri? Hori ere kalean izan zara? Bai. Hor badago beste taldetxo bat, ibiltzen dana kaleko jenteari laguntzen, horako ibilbide bat egiten da, egunero, oinez naz gogoratzen elkartearen izena, baina, bueno, bi neska ibilten dira, eta horietariko batekin asko hitz egin dut, eta berarekin bere bi nazor bueltaka, eta berak azaldu zian, bitu, hori modan jarri dana, ze lehen ibilten ziren gizajo asko pegamento esnifatzen, eta kola, eta horako disolbagarriak, eta horako, kolokatzeko. Eta hori modan jarri dana da lirika, eta lirika pilulen plastikoak eta ikusten dira, piloa lurretik botata, horrek aukera motzen dago, lasaigarria da, penak aiztu, eta nahiko trapitxea handia dago. Eta lehen gunean interneten kasualiaz ikusi nuen, ez da katarraldean, horako emiratoren baten, harrapatu egin horako kargamentu izugarri bat, MDMA uste osala, ez da marihuana zan, eta lirika. Eta esan gailo, lirika, kasualidadea, ez da. Eta gaina joan, niri kriston aukera moten usta iz jokoa egiteko, ez da, garaiona lirikarako, eta garaiona lirikarako hainbat jenterentzat.